zu berria Paskua... Paskutan, bai. Han Paskun zahatzen egur batekin joten zinen, eta hango zuber jetikan piztutzen zenun, eta, klaro, batzuk adekatea, bestia, etorri, eta sarri motikozkorrak, propinatxoat zauzare ematen zuen, da iriki, labia ozea, zukaldea, ekonomikui, eta han astindu bat eman, zean, da behinkatua, ja, eta benga, bestea, eta sosa biltzen. Eta sua behinkatzeko nola berretxik? Zahar sekuen zean, su ondo izango zen, baina... Eta zuek orduan zagarran... Zagarran adarra, bai. Eta hori Elizan, itezan behinkatu, bai. hango Elizako sua hartu? Han, bai, ba. Han sartzu, klaro, hua behinkatu zen, han sartzi egin, eta sua hartzi egin ja, bastante ondo do. Geho, beti korrikazua zela eta nola indar hartzen joten baitan zea. Bai, movimentu egin. Eta orduan propina emate zuten? Propina emate zuen. Eta hori mutikotan? Mutikotan, bai. Mutikozkorrak ibiltzen ginen hola. Zu berria Paskua... Paskutan, bai. Han Paskun zahatzen egur batekin joten zinen, eta hango zuber jetikan piztutzen zenun, eta, klaro, batzuk adekatea, bestia, etorri, eta sarri motikozkorrak, propinatxoat zauzare ematen zuen, da iriki, labia ozea, zukaldea, ekonomikui, eta han astindu bat eman, zean, da behinkatua, ja, eta benga, bestea, eta sosa biltzen. Eta sua behinkatzeko nola berretxiko antzerako, ardagaia edo... Nik daukat goguan, guk hemen ibiltzen gula zaharren zea. Zahar sekuen zean, su ondo euste zion eta aguantea ondia zuen. Oain, perretxiko batzuk esan zuen, pues igual, oire horta gobi izango zen, baina... Eta zuek orduan zagarran... Zagarran adarra, bai. Eta hori Elizan, itezan behinkatu, hango Elizako sua hartu? Han, bai, ba. Han sartzu, klaro, hua behinkatu zen, han sartzi egin, eta sua hartzi egin ja, bastante ondo do. Geho, beti korrikazua zela eta nola indar hartzen joten baitan zea. Bai, movimentu egin. Eta orduan propina emate zuten? Propina emate zuen. Eta hori mutikotan? Mutikotan, bai. Mutikozkorrak ibiltzen ginen hola. Zu berria Paskua... Paskutan, bai. Han Paskun zahatzen egur batekin joten zinen, eta hango zuber jetikan piztutzen zenun, eta, klaro, batzuk adekatea, bestia, etorri, eta sarri motikozkorrak, propinatxoat zauzare ematen zuen, da iriki, labia ozea, zukaldea, ekonomikui, eta han astindu bat eman,